Non dugu Patxi egiak. Orain konferentzia hasiko da, estrena bukatua denez. Horiek hitzak ziren, hitzak airean abian dira, zomeitzu paperian dira, grabaketak ere hor ditugu lekuko. Orain Patxik presentatuko dauzue Eskolegiko Laborantza Ganbarak egina duen ikerketa eta prospektiba lan bat. Ia ikusteko gaur zertan giren eta sustut ondoko hamarkadetan, 2050an, zenolako janari autonomia ukanen duen lujalde unek. Eta ikerketa horretan, abiatzen da gaur egun disponible diren lujen kopurua kondutan hartuz, biztanlearen bilakaera kondutan hartuz, eta hauen konsumoa, lujaren konsumoa eta saiatu behar da konsumo hori kipitzen noski, baina bereziki biztanlegoaren bilakaera kondutan hartuz, zertan izanen giren 2050an, eta denek jateko aski ukaiteko gizan, ze erregimen ere, janari erregima ere beharkinuken pixka bat plantan ezari. Beraz, hor badira pista interesgarriak, galdera initz, beraz, orain nahi bada lanari lotu, izanen da zer hilot. Margiz Kasuno ere hor dugu mintzatzeko. Egunon deneri, bitz Lurzaindia eta Laborantza Ganbararen izenean, zenta ni ordezkarianiz Lurzaindian Laborantza Ganbararen izenean. Eta beraz, hor aurkeztua izanen den lana eremana izan da 2019 eta 2020an. Zori gaitzez ez dugu jazko lujaman aurkeztua izan, eta aurten beraz xantza hori badugu hemen egiteko. Abiatu aintzin eta Patxiri hitza eman aintzin, nahi ditut eskertu alde batetik Robin Van Damme berak ereman behitu bere master formakuntza denboran lan hori Patxirekin, eta Patxi Iriart, behaz Eskolegiko Laborantza Ganbarako langilea, lan potoloa ere mandute eta serioski eta gogo eta indajain hitzekin. Mila esker behaz. Zendako elikadura autonomia aipatu, badira hainbat ahazoin. Bizpairu aipatuko ditut bakarrik, lehenik senditzen dugulako gizarteak nahi duela hurbileko janaria, nahi duela jateko ona eta sanoa. Eta elikadura autonomiak laguntzen aldu. Bestalde, elikadura autonomiak erantzuten du hainbat erronke. Lehenbiziko erronka nagusia behar badakigu urgunetik heldu den janari hainitz kontsumitzen dugula, eta elikadur autonomia garatuz, urguneko janariaren gajaio horiek txipitzen aldira. Bestalde, badakigu ere lur beroketari behar dugula iardokitu. Eta hemengo laborantza ganbara mantentzen badugu, hemengo laborantza iraunkoja eta errikoia garatzen badugu, autonomia hori garatzen badugu, hemengo landarek, hemengo pentsek, hemengo oianek, airean delako karbona gasa hori biltzen aldute. Eraz, aurkezpena hasi aintzina, abiatu delaik lana hori, behar ginuen biztanda ikusi zertantzen egoera. Beraz, bi hitzez egoera hori zer da. Lur eremuak txipitzen ari dira. Aspalditik txipitzen ari dira, eta segitzen dute txipitzen. Zafejaren zenbakien arabera, 650 hektara galtzen dira, bana beste urte guziz. Horietan parte bat artifizializatua da. 250 hektara bana beste urte guziz. Eta eremu horiek, biztanda, behin betiko galduak direla. Bestalde, lur eremu batzuk galtzen dira ere, zikintzen direlako edo laje bilakatzen direlako. Eta azkenik, hemen ahonan gertatzen zen bezala, lur beren eganatze fenomenoa areagotzen ari da ere bai.
pajean biztanleria beti emendatzen ari da. Eta tendentzia hori ere pentsatzen dugu segituko dela. Berdenboran, zuri gaitzez, laborari kopurua aldiz txipitzen ari da. Txipitzen ari da eta zahartzen ari da. Hala zer den, gaurko egoera, elikadura autonomia ikertu aintzin. Zuri patxi, mil esker. Egunon guzieri, hitzartze hau euskaraz eginen dut, beraz bi hitz aitzin frantsesez. Je sais pas si tout le monde a pu prendre les flyers, je sais pas si les écrans fonctionnent bien. Il y a une centaine de diapositives là qu'on a pu imprimer. Popol qui est au fond là les a, il y en a encore quelques-uns, donc ceux qui n'ont pas pris pour pouvoir suivre plus facilement, allez en chercher un. Et de la même manière, si vous ne comprenez pas l'Euskara, pour pouvoir suivre la prise de parole qui sera essentiellement en basque, vous avez des casques à disposition. Beraz, nik presentatuko dut abiatu dugun gogoeta hori, Marizek erranduen bezala laborantza ganbararen baitan talde batek segitu zuen gogoeta hori, eta beraz Robin gintzen gure laguntzera, eta lagundu gaitu gogoeta horren ere maiten. Ze egin dugun gogoeta hortan, edo abiatu dugun gogoeta hortan, orduan dakizuen bezala, janaria alorretatik pentsetarik heldu da gure azitetaraino, eta orduan dugu jaten. Eta guk ere eman dugun gogoeta kontrako logikatik heldu da gure beharretarik partituz. Eta beraz gogoeta hau pantzatik pentsera doa, gure urdeiretatik alorretara eta pentsetara. Nunbait gure elikadura beharren asebetetzeko zonbat laborantza lur eremu behar ginuken, hau da guk ere mandugun ariketa, hau da nik esplikazukotuko dizuedana, ze mekanika da gonki belean, ze hipotesia pausatzen duen horrek, ze haustura gaurko usaieri loturik, eta beraz, pentsatzeu diaporamak agertzen direla, partituko gira beraz gure azitatik lujara, lehen parametroa handia izanen da bilakaera demografikoa, azken finean zonbat izanen giren maiaren inguruan. Bigarren parametroa handia ze janen dugun, ze izanen den gure azitan. Eta hirugarren parametroa nola ekoiztuko ditugun produktuak, nola ekoiztuko dugun gure janaria ze ekoizpen modu. Horiek esplikatuta, azkenean ze emaitza ateratzen den, hemengo lujaldeuntako Ipar Euskal Herriko populazio guzia elikatu behar baginu, gaur, eta elikatu behar baginu 2050an, zonbat laborantza luj eremu beharko ginuken gure beharren asetzeko. Gero konparatuko ditugu emaitza horiek, gaurko egunean zertan dagoen laborantza, nola erabilia diren Ipar Euskal Herriko laborantza eremuak. Hitz bat ere janen dugu gogoeta hau aspektu biofisikoetatik pusatu baitugu kalkulatuz. Luja bat da, baina laboraririk gabe ez da ekoizpenik. Eta orduan zonbat laborari beharko litake ekoizpen guzio horien sortzeko. Eta finitzeko ondorioak eta hemendik goitikako perspektibak zoin izanen diren aipatuko dugu eta Frantzisekin hitzapartekatuko dugu. Orduan ara, esplikatu dizuetan bezala, ze mekanika dago gure beharretatik lur eremuetara. Lehen parametro handia zonbat gira maiaren inguruan, perspektiba demografikoa. Gaurko egunean, 2020an, 320.000 pertsona eskaz gira lujalde hontan. Modu permanentean hemen bizi girenak. Bada ere populazio turistiko bat, hemen dagona. Populazio turistiko hori
urtean gurekin egun guziz bizi balira bezala 70.000 pertsona da. Orduan nunbait, egungo egunean, hemen bizi den pertsona kopurua 390.000 da hemengo populazioa eta populazio turistikoa kondutan hartuz. Hemendik eta 2050era ze prospektiba demografiko. Guk ez dugu kristalezko bularik, ez dakigu nola mugituko den, lujalde untan populazioa emendatzen da, azken urteetan, azken 30-40 urteetan azkarki emendatzen da eta segitzen du emendatzen. Zomat pertsona izanen dira, 370.000? 400.000 pertsona, azken 10 urteetako tendentziek, urtean 2.000 pertsona gehiago baldin bada, 400.000 pertsona tara helduko ginateke, modu permanentean lujalde untan biziko liratezkenak. Badira lujalde untan eta hiriguneak, Euskal Hirigune Elkargoak, abiatu dituen gogoeta estrategiko handietan direla elikadura plana, direla klima plana, PAT eta PCAT, Plan Klima Energi edo Plan Alimentaire Territorial horietan, prospektiba demografiko batzua dira. Eta hor barneratzen den zenbakia da hemendik eta 2050era 370.000 pertsona izanen direla, beraz emendatze bat, baina emendatze hori ez azken urteetan bezain azkarra. Gaur presentatuko dizkizu egun zenbakitan, zeren memento batez pertsonak dira, zer jaten dugun eta zenbakiak hektareak dira. Aurkeztuko duguna izanen da hiriguneak bere gogoeta estrategikoetan onartu duen prospektiba hori, edo integratu duen prospektiba hori, egan nahi du permanenteki 370.000 pertsona biziko dira lujalde untan, eta hori gehitu behar zaio populazio turistikoa. Lujalde untan errealitate bat da, ukaezina da, hemendik 2050 ez dakigu nola bilakatuko den, baina gaurko egunean hala da, eta hain segur pisu bat importantea izanen da. Logika bat badu, kanpotik ginikako populazio hori ere kontabilizatzea, logika bat badu nunbait, turismo bat, lujalde batean egiten den turismoa, lujalde horrek dituen errekurso naturaletan oinarritzea. Pixka bat horretan da gogoeta. Hor beraz, somat izanen gira maiaren inguruan, hau da lehen parametro handia. Bigarren parametro handia, ze janen dugu, ze izanen da gure hazitan. Gogoeta hasi dugularik partitu gira, zer da gure gaurko dieta, zer da gure gaurko regima, eta badira estadistika ofizialak eta frantses estadistika ofizialetan oinarritu gira. Baina askifitei ikusi ditugu beste lujalde, beste egitura batzuek gogoeta batzu ere eman zituztela. Bestea beste, Solagro Tolosaldeko elkarte bat da, after gogoeta bat ere emana duena, berantago pixka bat aipatuko dizuet berriz. Baina horien gogoetan, elikadura beharrak kontutan hartuz, baina baitare jokoan diren beste gai importante batzu, ingurumena, biodiversitatearen galera, ur errekursoaren baliabideak, klima, orduan berotegi efektua sortzen duten, gasek sortzen duen problematika, hori guztian kontutan harturik, guk eraman dugun gogoeta baino gogoeta sakona bat eta transbertsalako bat ere emana dute, eta horien lanean zioten, bai gaur badugu dieta bat, baina biharko dieta desberdina izanen da eta desberdina izan behar du. Eta orduan guk ere erabaki dugu bi bideak edo bi szenarioak landuko ginituela. Gaurko dieta den bezala txikitzen baginu, eta delako biharko after kompatibil den dieta hori. After kompatibil den dieta hori bada aragi gutiago, bada animale proteina gutiago, gaurko dietan baino, eta proteina horiek, proteina vegetalek ordezten dituzte egin batean, azita ere pixka bat tipiagoa da, eta horren zergatiak zendako aragi gutiago, zendako proteina vegetalek ordezkatzen duten proteina, kabalen proteinak edo zitzitik eratorritako proteinak. Gibelean badira esplikapen diferenteak eta bi nagusi aipatuko dizkizuet. Lehenik,
ingurumenari begirakoa. Hala, bada klimari buruz, berotegi gasa sortzen duten gasen isuria gutitzeko gogoeta bat gibelean, bada nahi ala ez osagahiari lotua den aspektu bat. Norbanakoen osagahia lehenik, zeren gure gaurko dietak sukre sobera, ez da bakarrikaria, baina sukre sobera, aragi sobera, horrek sortzen ditu osagahi problemak, direla diabeta, osagahi problema kroniko batzu, bihotz problemak eta bar. Beraz, individualki ere bada zerbait jokoan eta bada gogoeta bat ere maiteko dietari buruz. Bada osagahi kolektiboa edo planeta mailako osagahi gehi bat, mundu guziak jaten balu oksidentalek bezala, guk bezala, ez ginuke aski planeta batekin gure elikaduraren sortzeko. Ara beraz, bada aspektu hori, planetaren osagahia, eta horrein gibelean konprenituko duzue, badela aspektu etiko bat. Guk hola jaten segitzen balin badugu, egan nahi du munduan beste leku batzutan gutia horrekin egin behar dutela, nunbait guri ez dagozkigun errekursoak ere erabiltzen ditugulako gure elikatzeko. Ara zergatik guk ere ez baginuen ezagutzen ere erabaki dugun gure gogoetan integratu behar zela dieten trantsizioa ere barneratu behar ginoela eta geroari buruz zenagi hori ere landu behar zela, nunbait aipatu dizuetan osagahi eta dimentsio etikoari buruz. Orain ikusi ditugun bi parametro handiak, zenbat izanen gira maiaren inguruan eta ze izanen dugu azitan, eta hirugarren parametro handia, pixka bat kompleksuago dena, nola ekoiztuko dugu janari hori. Alabainan, ekoizpen sistema guziek, etxaldeetan diren ekoizpen sistema horiek, ez dute molde berean, ez dituzte molde berean errekursoak erabiltzen, edo ekoizpen faktoreak deitzen ditugunak, eta horien barne lurra, ekoizpen faktore importantea dena laborantzan biztan da. Bi adibideren emaiteko, errendimenduak. Errendimenduak laborantza biologikoan edo laborantza konbentzionalean ez dira berdinak, ekoizpenka diferentea dira, baina oroak biologikoan errendimenduak eguneko 30% apalago dira landaren dako, ekoizpen begiretalen dako. Eta beraz, konprenitzen duzuen bezala, biologikoan behar balin badugu biologikoan ASBT gure elikadura beharko dugu ere mugu gehiago, konbentzionalean ekoizten baginu baino. Eta beste ilustrazioa, hazkuntzari buruz, hazkuntza molde ekstentsiboan edo molde intentsiboan egin, ez dira errekurso berdinak behar. Eta biztan da, iraunkorragoa diren ereduak estentsiboak dira, eta eredu estentsiboek eremu gehiago behar dute. Beraz, nahi edo ez, behar dugun elikadura guzi horren produzitzeko hipotesia batzu pausatu behar izan ditugu, ekoizpeneri buruz. Eta ariketa hau ez da izan jakitea edo asmatzea edo plantatzea biharko ekoizpen ereduak ze izanen diren, ez dakigu. Hori da populazioaren bilakaerari buruz bezala, ez dugu guk kristadezko delako bolarik. Baina, markatu nahi izan dugu, bide bat, laborantza eredua ere iraunkorrago izan dadin, beste gai batzueri, beste problematika batzueri ere erantzuteko gizan, eta egan nahi dut, berotegi efektua sortzen duten gas horiek gutitzea, pestizida gutiago erabiltzea, onkailu kimiko gutiago erabiltzea. Beraz, bide bat markatu ekoizpen sistemendako laborantza eredua nunbait iraunkorragoa izan dadin. Zomait hitz gehiago eganen dizkizuet ekoizpen sistemeri buruz, hipotesia batzu pausatu ditugu beraz. Ekoizpen vegetalen dako, badugu ekoizpen
produktuka ekoizpen volumen bat sortu behar dena, eta nunbait errendimenduek janen digute zonbat ere meu behar dugun. Barazki eta fruituen dako. Ekoizpen guzia laborantza biologikoan izanen dela pausatu dugu gure modeloan. Ara, beraz, badaugu kantitate bat jakin sortu behar duguna jende guzien elikatzeko. Ezagutzen ditugu biologikoan egiten diren errendimenduak lujalde honetan, ekoizpenka, eta orduan horrek emaiten digu eremu bat. Logika berdina da beste ekoizpen guzien dako. Diferentzia, zerealen dako, oleaginosen dako, lekadunen dako, sukreare, kalkulatu dugu, agnoare, beraz matxare, beraz eren nahi dut beste ekoizpen vegetal guzien dako. Ez da dena gure modeloan, ez dugu aurre ikusi denak laborantza biologiko bat erainoko bidea eginen zuela, bai parte bat importantagoa, euneko 25, flyerretan ikusten duzen bezala, euneko 25 laborantza biologikoan. Beste parte bat, laborantza agroekologikoan edo agroekologiaren familia handiaren baitan sartzen den laborantza ereduak, eta parte bat, konbentzionalak geldituko dena, euneko 10, horiek ez direna mugituko. Laborantza agroekologikoa eta laborantza konbentzionala ez dira niondik nora gauza bera, dakizuen bezala. Gure kasuan, gure ariketa baitzen ekoizpen volumen batetik hektarea batzutara, errendimenduak berdinak gelditzen dira. Egan nahi dut gure modeloan, laborantza biologikoan, laborantza konbentzionalean eta agroekologian ekoizten denak, lur kantitate berdina behar du. Eta hemen tratatzen ez ditugun beste gaietan, imaginatzen duzen bezala, onkailu kimikoak, pestizidak eta aixe gutiago erabiltzen dira agroekologian, baina nonbait hori, dimensio hori gure gogoetan ez dugu gaurko egunean oino integratua. Beraz partitzen gira hola, beharretatik ere moetara. Azkuntzari buruz, azkuntzarena pixka bat kompleksuago da. Modu berean badugu esnea eta haragiari buruz ekoizpen volumen bat, behar dena ekoiztu. Eta orduan, beharrek nunbait determinatzen dute tropen dimentsioa, handitasuna, eta gero tropek zer jaten duten, edo nola ere emana diren tropa horiek horrek determinatzen dute eremoa. Bistan da, konduan hartzen ditugu kabala tropa horien elikatzeko behar diren eremoak, hala. Pausatzen ditugun hipotesi hori buruz zebilakatuko dira azkuntzak. Orduan bai hausnarkariak, behiak, ardiak eta ahuntzen kasuan bagoatz eredu ekstensifikatuago batzuetara, eredu irankoago batzuetara beraz. Belajaren partea bazkarena importanteago da animalen elikaduran, eta laborantza biologikoaren parteare beti importantago da erdira. Ekoizpenaren erdia laborantza biologikoan egina da. Monogastrikoen kasuan, hau da monogastrikoak urdeak, oiloak, oilaskoak, ahateak, horiek dira bihia jaten dituztenak. Ez da ahunt finitzen modu konfinatuan ekoiztea, pausatzen dugun hipostisetan, baina bagoaz kanpoan hasiak diren azkuntza modelo hori buruz. Justikoago dira, ekoizpen luzeago dira, arrazak lekukoagoak dira, eta biologikoaren partea ere hor importantea da, eta hori imaginatzen duzu ekoizpenka, hipotesi horiek pausatzen ditugula, gero heltzeko zonbat ere mutara. Adibide baten emaiteko eta ilustrazio gisa, behi esnadunekin adibidez erakusten dizuet hemen agertzen den bezala, erdia biologikoan da, erdia konbentzionalan, baditugu lau sistema gure gogoetan, badira 5.000 litro emaiten duten behiak eta dena belajean belaje silikatua direnak, eta gero emeki beste 3 sistema pixka bat produktiboago direnak kabaleka, orduan esne gehiago emaiten dutenak, eta emaiten zaie zitu gehiago edo
elikagai konzentratreak ditzen direnak frantsesez. Eta beraz, hortik ateratzen dugu unen beste pinta esne edaten balin badugu, unen beste behi behar dugu. Eta unen beste esne behi esnadun balin badugu, haragiare maiten dute, eta horren arabera gero kalkulatzen dugu zoin litaken haragitako troparen dimentsioa, imaginatzen duzu hor dena nunbait kaskadan kalkulatzen dugu. Hemen agertzen diren behi kopuruak adibide bat dira, eta ez zazuela kontutan kopurua ilustratzeko da. Eta beraz, aipatu dizkizuetan 3 parametro handi horiek kontutan hartzen balin baditugu, zonbat gira maiaren inguruan zer dugu azitan eta nola ekoizten dugu elikadura hori, kapable gira erraiteko edo erraiten dugu, atxemaiten dugu, zonbat eremu behar den pertsona baten elikatzeko. Hemen agertzen zaizue, zonbat metro karratu behar litaken pertsonaka, eguneko egunean, hemen ekoitzitako eta ekoitzitako modu horietan jendearen asetzeko. Eta zuen ezkerrean ikusten duzuen gaurko dieta atxikitzen balin badugu, pertsonaka hektarea erdi bat baino zerbaitzka gehiago behar da, eta dieta aldatzen balin badugu, lehen aipatu dizuetan delako after compatible den dieta hori, hektarea eren bat baino zerbait gehiago. Beraz, dieta batek bestea baino eremu gehiago galde egiten du, eta hori ikusten duzuen bezala, hazkuntzatik edo kabaletatik eratorritako protein kopuruak gutitzen dugulako, zeren eremuen erabileran hazkuntzak du eremu gehien hartzen, hazkuntzaren strukturari lotua da hori. Eta beraz hori buruz egan, beraz pertsonaka gaurko dietarekin 5.000 metra karratu behar da norbaiten asetzeko. Beraz, pentsatzen zuenak aski dela 2.000 metro karratu supermerkatu 20.000 pertsonaren asetzeko, nunbait hor bada petio bat. Hori baino zerbaitzka gehiago behar da. Hau pertsonaka, orain populazio guzia, lehen aipatu dizuet, gaur lujaldean ze populazio den, eta 2050 ere ze populazio izanen den, zenbat pertsona, zenbat aho beharko ditugu ase. Hemen agertzen den kurba, pixka bat komplexua da, lehenik esplikatuko dizuet zer diren, komplikatu da ez da komplexua, esplikatuko dizuet zer diren, urdinez agertzen dena populazioa da. Beraz gaurko egunean, 390.000 pertsona eskaz dira lujaldean, hor dira permanenteki bizi direnak, eta horri gehitzen diogu populazio turistikoa. Eta 2050an, lehen esplikatu dizuedan bezala, bada populazioaren emendaketa bat, permanenteak 370.000 izanen dira, eta populazio turistikoa gaurko populazio turistiko estrukturala diogu gehitzen. Orduan, 450.000, baino zerbaitzka gehiago, liratezke gure lujaldean. Azpian, gorriz agertzen den kurba hori, da zonbat eremu behar litaken jende guziaren asetzeko euneko eunean. Beraz, elikadura autartzia baten lortzeko. Ikusten duzue 2020an 206.000 hektarea behar liratezkela, eta logikoki populazioa emendatzen denez, mantentzen balin badu gure dieta 2050an 234.000 hektarea behar litazke. Azpian ikusten duzue kurba hori da 2020tik, beraz gaurtik, beretik, hasten balin bagira beste modu batez gure bururen elikatzen, eremu gutiago behar litake, eta gaurko egunean dugun dieta 206.000 hektarea behar balin badira, 2050an, 254.000 hektarea behar liratezke. Eta hor agertzen den azken kurba berdez, hori da gaurko egunean gure lujaldean zonbat eremu dugun, pakan, laborantza pak politik agrikol komun edo komunoter, ara, dietai bat, dena den
Europa mailako funtsak, pakan zonbat luj eremu deklaratua den. Gure lujaldean 169.000 luj hektarea deklaratzen dira, urte guziz, beraz hori da guk dugun nonbait errekursoa. Ikusten duzuen bezala, edo orain arte berba batzuek pentsatuko zuten, Ipar Euskal Herrian baditugu laborantza eremuak ikaragarri, sobera, gauzak ez dira inargi. Zinez, lujalde honek elikatu behar balin baditu hemen bizi diren jendeak, hemen biziko direnak 2050ean eta kanpotik populazio turistikoa gehituz, gauzak ez dira inargi. Eta dieta aldatzen baldin badugu ere, naiz kurba horia berdearen azpitik ikusten duzuen, gauzak ere ez dira insimple, zeren lujalde honetan, 160.000 luj hektare horietan, parte handi bat 160.000 hektarea, intxusen, mendi eremuak dira. Beraz, gauzak ez dira insimple, dieta aldatzen balin badugu ere, ez zazuela pentsa hemen badugula aski errekurso, hemengo jendea eta kanpoko populazio turistiko horren elikatzeko. Hortik goiti bakotsak bere ondorioak aterako ditu. Segurra dena da hemengo eremuak, gure mendi eremu hauek, ez direla egokiak ekoizpen guzien egiteko. Aipatzen izkizuen 70.000 mendi eremu, lajeak, iraztorak dira. Horiek hola geldituko dira, horietan ez dugu sekula ez barazkirik, ez zeralarik, ez fruiturik eginen. Horiek laje eta pentze geldituko, laje eta iraztor eta goi menditako eremu geldituko dira. Hazkuntza besterik ez dugu egiten alko. Eta hain zuzen, kalitatea handinekoak edo sakonenak, zabalenak, mekanizableak direnak, goldatzen diren lujak, frantzesez terragable direnak, lujalde honetan 27.000 hektarea dira deklaratuak pakan. Badira hor, biztan da zerelak egiten ditugu, eta parte batean 7.000 hektaretan pentze dira, gaurko egunean, baina pentze horiek goldatzen dira, nonbait ekoizpenen jotazionetan sartzen direlako. Eta gure modeloaren arabera, kalkulatu dugu, 420.000 pertsonaren elikatzeko, hain zuzen goldatzen diren luj horiek, luj hoberenak, 80.000 hektarea behar genituzkela, gaurko dieta atxikitzen balin badugu, eta 75.000 hektarea beharko litazkela, dieta aldatzen balin badugu. Beraz hor ikusten duzue ez dela kuadratzen, gaur egun goldatzen diren lujak, denen elikatzeko behar liratezkenak, baina aixe gutiago direla. Orduan, bada insegur gure lujaldean itzutzen alitake, logio, pentze batzutan besterik egin ginezake, hain segur, bada potentzial hori, ez dugu guk kalkulatua, ez dugu ezagutzen, gaurko egunean oino, baina hori estimatzen balin badugu, edo kuantifikatzen eta amplitude hori neurtzen balin badugu ere, gibelean, ez da bakarrik gure populazioak elikatzearen gaia, badira beste gai batzu importantea direnak. Biodiversitatea, berotegi efektuko gasak, paisaiak zebilakatzen dira, biztan da, zen balin baditugu 2.000 hektarea, biodiversitatearen aldetik aldaketa badira, berotegi efektua sortzen duten gasen isurketa importante bat bada, paisaiak aldatzen dira, beraz horiek ere kontutan hartu behar dira. Ez dugu egan nahi, hor ez gira ari egiten, absolutuki behar direla sekatu ere moriek eta behar direla itzuli. Hemen, ze behar nizuen egan, biharko populazio hori elikatzeko, zenbat kabala, zenbat eremu behar den begiratuta, eta gaurko egunean laborantza zertan dagon konparaketa bat egin dugu, ikusteko ze bide den egiteko. Bada petxo bat, zuen flaiejan. 370.000 pertsona lehitzen duzuen lekuan, 450 behar duzuen lehitu. Ongi agertzen da, pantailetan, fia zaitezten ere hitzeri,
partitua zen eta petxo bat bada. Beraz, 440.000 pertsona elikatzeko, gaur ditugun produkzio vegetaliri buruz defizita ikaragarria da. Oso aipatzen ditugu barazkiak eta fruituak, baina ez bakarrik barazkiak eta fruituak. Zerealeri buruz eta olaginoseri buruz, lekaleri buruz ere, lekaleak txitsiroak, lentiak eta ilajak, hori buruz ere defizita ikaragarria da. Ez gira zerotan, baina ez gira zerotariko joan gaurko egunean. Eta hazkuntzari buruz, orduan egia da hausnarkarieri buruz, hemen ardi esnadunen lujaldea dela, ardi esnaduk bat ditugu. Ardi esnadun tropa gure elikadura behar jena betetzeko baino pixka bat handiago lirateke. Hala, behien kasuan gauzak ez dira inarki. Pentsatzen duenik baditake, behiak sobera baditugu, ikaragarri baditugu. Behi esnadunen kasuan, ez ginuk aski behi esnadun, gaurko egorari konparatuz, eta aragitako behien kasuan, dependi. Atxikitzen balin badugu gaurko dieta, behar litake, gaur dugun kopurua eta zerbait gehiago, eta dieta aldatzen baginu, tropa pixka bat gaurkoa excedentarioa edo handia lirateke. Eta monegostrikoeri buruz, dela urde, oilo, ahate, puraieria, horren aldetik gaur dugun tropa defizitarioa da. Hala. Hauek erranik, gibelean badira beste galde batzu. Hausnarkariek egia da baliatzen dituztela lujaldeuntako errekurso batzu, gizakiaren elikatzeko konkurentzian sartzen ez diren eremu batzu. Eta hori dira, lehen aipatzen ezkizuen mendi eremuak eta pentzeak. Ez dugu beragik jaten. Beraz, badu lujaldeunek estrukturalki nonbait hazkuntzaren garatzeko eta hazkuntzaren atxikitzeko errekurso. Monogastrikoen kasuan horiek zitua dituzte jaten, zerealak, olaginosak, proteaginosak, eta beraz, tropa horien elikatzeko behar diren produktuak zuzenka ere dira gure humanoen elikatzeko diren produktu vegetalak. Beraz, konkurentzia bat bi ekoizpen horien artean. Gauzak ez dira beraz hain simple. Eta bistan da, guk aipatu dugun ekoizpen modu horietara heltzeko, trantsizio bat ere nahitaezkoa da ekoizpen sistemari buruz, etxaldetako sistemari buruz. Hauek ziren beraz aspektu biofisikotik azterturik, badakigu laboraririk gabe ez dela lujaldeuntan ekoizpenik, eta beraz ariketa pusatu dugu zonbat laborari behar litake. Hemen egin dugun kalkulua biziki simplista da, merexiko luke sakontzea biztan da, alaze egin dugun, gaurko egunean 2010an ergea zenbat laborari daude, 6.000 eskas, eta ekoizpen bakotxan hektareaka zenbat laborari den, eta orduan 2050an zenbat hektare behar dugu, eta ekoizpenka horrek emaiten digu laborariko puru bat, zenbat laborari behar litzateke. Eta hemen ikusten duzue, gaurko dieta txikitzen balin badugu, eta beharrak handitzen segitzen balin badute, beharko da gaurko egunean baino laborari aixe gehiago, aldaketa nabarmena ekoizpen vegetalen dako, baina beharko da gaurko egunean dena baino laborari gehiago hazkuntza lanetan ere. Eta dieta aldatzen balin badugu, beharko da nahi edo ez gaurko egunean baino laborari gehiago, 6.000 eta 8.000 arteko eskarta hori. Kopurua handitzen da ekoizpen vegetalen dako, eta hazkuntzaren kasuan ez du egan nahi tropak, behi tropak, ardi tropak gutitzen balin badira ere, jende gutioago behar ditakela ikusten duzuen moduan, ez gira hemen egeiten ari azleak kanpora, azleak fuera, ez denak elikatu behar balin baditugu, azleak ere beharko dira, eta gaurko egunean den kopuruaren einetan gaude, masa hunditan edo ordo doikander egiten den horietan. Ara zer nahi nuen, bistan da guk landu duguna aspektu biofisikotik da, zer dira gure lujaldearen mugak, zer dira beharrak nola ekoiztu behar dugu. Trantsizio horiek
lehenik trantsizio sozioekonomikoak izanen dira. Laborariek orientazioak ere beharko dituzte, baina beharko dira trantsizio hori guzi horiek lagundu, eta horren gibelean politikak badaude. Badira Europa mailako politikak, badira Frantziak hexagono mailako politikak, eta badira ere behar lekuan lekuko politikak. Hala zer zen beraz mekanika guk ere mandugun gogoetan, zonbat giramaiaren inguruan zer da gure azitan nola ekaizten ditugu janari horiek eta zenbat lur ere emu behar dugu. Zoin dira ateratzen ditugun ondorioak edo irakaspenak, lagia balin badira ere, laborantza lujak behar dira babestu, behar dira behiratu, laborantza lujak, eta balio du ere zehaztea goldatzen diren luj horiek. Goldatzen diren luj horiek ez dira mendian, goldatzen diren lujak hirien inguruetan dira, luj oberenak hor dira, logikoki populazioak instalatu diren lekuan, errekurso berak ziren lekuan zirelako. Bigarren irakaspen bat, diversifikatu beharko dira ekoizpenak, gaurko egunan aipatu ditugu vegetalak, vegetaletan, ekoizpen guzietan autonomia maila igan dezakegu eta aski azkar igan beharko dugu. Ez bagira eunera heltzen ere, autonomia mailan, euneko 50 euneko 20 heldu nahi balin badu ere, azkartu beharko dira. Beharko dira biztan da lagundu trantsizio horiek, ekoizpen sistemen trantsizioak. Biztan da ere lagundu beharko da, dietaren trantsizioa, ez da gauza simplea, baditugu gure usaiak. Eta nik hitza franzizi pasatu haitzin, diagnostiko hau, Marizek errandu astapenean, eta nik ere erran dizuet, 6 hilabeteko gogoeta bat da, beraz gogoeta tipi bat da, motz bat da, atera ditugu, lagia, irakaspen batzu, informazio batzu, gauza batzu indikatiboa dira, badute base bat, ordan base hori lantzeko da, behar da sakondu, diagnostika hori. Horren gibelean laborantza mundu kompleksu baten modelizazioa da, 6 hilabetean imaginatuko duzu, gauzak egin ditugula aski molde simplean, baina emaitza horietara heltzeko gizan alere. Eta beraz beharko da segitu gogoeta horretan. Gaurko egunean, gai hau, molde horretan, gure lujaldean, ez da sekula pausatua izan, eta pausatua ez den behar, horrek gibelean ez du politikarik izaitena, lujalde kudeaketaren dako, laborantzaren garapenaren dako, zergatik ez dieten bilakarearen dako. Eta beraz, nahi balin badugu hortara joan, baita ezpadakoa izanen da, lan horren sakontzea, eta baditugu, tresna batzu, Franzisek laster jaipatuko dizkizuetenak, proposamen batzu mai gainean daude. Beraz, ala hauzen mekanikari buruz, hitza pasatzen dizut, Franziz, azken ondorioen emaiteko. Bien, bonjour à tous. Merci d'être venus aussi nombreux. Donc on peut, suite à cet exposé, à ce travail, à cette réflexion, c'est se poser des questions quand même essentielles qui nous concernent tous, pas uniquement les paysans, parce que quand même l'alimentation, ça concerne tout le monde, sur le niveau d'autonomie alimentaire qui serait souhaitable. Nous venons de traverser, surtout l'an dernier, une crise sanitaire importante, où bien finalement on revient à nos fondamentaux tous les jours quand on est consigné, comment on se nourrit. Et donc c'est important de savoir si demain on doit être dépendant des apports extérieurs alors que par exemple tout peut être bloqué. Donc on ne sait pas l'avenir, qu'est-ce qu'il peut aussi nous réserver. Et donc on s'est rendu compte que les productions locales, les circuits courts et le fait de s'alimenter à partir
de ce qu'on peut produire, c'était quand même important et une priorité. Et donc, vu qu'on a la chance d'être quand même sous un climat relativement favorable, sur des terres aussi sur lesquelles on peut faire produire un petit peu tout, je pense qu'il faudra effectivement, on a vu que sur certaines productions on est extrêmement déficitaire, en particulier pour ce qui concerne les fruits et légumes. Dans l'élevage aussi, c'est partagé. Il y a des éléments qui sont plus déficitaires, d'autres qui sont excédentaires. Donc il va falloir qu'on se pose les bonnes questions pour essayer de gagner certainement un peu plus en autonomie alimentaire. Et ce qu'il faut bien comprendre, c'est que la terre, elle a un potentiel limité. C'est une ressource rare. Et c'est vrai que très souvent, dans le développement de notre économie, je dirais que l'agriculture ou l'utilisation de la terre n'est pas considérée comme une priorité. Et je pense que ça, c'est important qu'on se mette bien ça en tête, que c'est que chaque hectare de terre a son utilité pour la finalité d'un besoin alimentaire qui est absolument nécessaire, puisque ça fait quand même partie de nos besoins quotidiens. On s'alimente 3 fois par jour. Et à partir de là, à partir du moment où une population est bien nourrie, on peut continuer et espérer faire d'autres activités et faire d'autres choses. Mais les besoins premiers, il faut pouvoir les assumer. On a la chance d'être dans un climat tempéré et avoir des terres disponibles d'une certaine qualité. Il faut pouvoir essayer de développer ce niveau d'autonomie alimentaire pour pouvoir mieux vivre à partir du territoire. Et donc ça pose aussi la question de quel projet agricole et alimentaire y parvenir. Et cela, ça doit se définir, je dirais, ensemble. C'est pas qu'une affaire de paysans, c'est aussi une affaire des autres concitoyens et bien sûr des élus qui ont toute la légitimité de donner des orientations. Mais l'ensemble de ces projets doit pouvoir se construire ensemble, de même que sur les politiques structurelles d'aménagement auxquelles on est confronté et sur lesquelles souvent on doit faire des choix. Donc pour nous, il nous semble important que cette réflexion sur le scénario after 2050, on puisse vraiment l'approfondir, aller un peu plus au fond des choses. Ça, c'était un travail, je dirais une première approche pour nous faire prendre conscience des enjeux structurels auxquels on est confronté. Et ça nous semble important de devoir aller un peu plus loin et que cette réflexion soit menée ensemble entre les paysans, des représentants de la société civile et avec les élus. Cette vision partagée des choses et cette prospective pour l'avenir, ça nous semble être des éléments importants pour pouvoir après prendre des décisions. Et ça vient en lien donc avec quelles politiques peuvent être menées ici sur notre territoire à partir de l'outil qui est nouvellement créé, qui est la collectivité d'agglo du Pays Basque. Pour nous, les enseignements qu'il faut en tirer, c'est qu'effectivement, il y a un plan alimentaire et territorial qui a une première ébauche, qu'il faut approfondir et consolider, et pour lequel il faudra donner des véritables moyens pour pouvoir aller vers ces objectifs de développer l'autonomie alimentaire. Il en est de même sur le plan climat, air et énergie, parce que effectivement, la façon dont on produit l'agriculture et plus globalement comment on se comporte dans la société à travers les déplacements, etc., et les productions d'effets de gaz à effet de serre, l'enjeu et l'incidence de notre comportement, notre vie sur le climat, ce sont aussi des choses sur lesquelles il y a des éléments et des orientations qui doivent être prises. Et là aussi, ça demandera des arbitrages, parce que c'est évident que demain, on ne peut concevoir de vivre mieux sur notre territoire que si aussi on fait attention à certains comportements. Et
sur les orientations de la politique foncière, puisque quand même c'est un petit peu la base à la fois de l'alimentation mais du reste de toute l'activité, c'est le foncier. Et donc il y a des outils que sont le schéma de cohérence territoriale, les SCOT et les PLUI, qui se mettent en place, qui sont définis. Il faut qu'ils aient effectivement des orientations claires quant à l'utilisation de ce foncier. C'est clair qu'on ne peut pas laisser faire comme actuellement quelque part. Ce qui guide les choses, c'est la logique du marché. Et quand on considère que la terre est un bien commun, la logique de la privatisation a ses limites. Donc c'est important que l'ensemble de ces orientations soient prises et que les choses soient régulées. Si on veut construire un avenir meilleur sur ce territoire et qu'il soit partagé par l'ensemble des gens, il faut comprendre que la liberté individuelle, la somme des libertés individuelles n'a jamais fait un intérêt commun. Et donc c'est en ce sens qu'on doit construire ces outils de régulation du foncier, ces outils d'aménagement du territoire, également tous les moyens possibles en agriculture pour accompagner les paysans vers les transitions nécessaires auxquelles on est amené à faire. Récemment, on a fait une visite d'une exploitation sur le thème de la transmission des exploitations parce que c'est un sujet important par rapport à l'avenir. Et on s'est rendu compte aussi que c'était possible, non pas d'être toujours dans des logiques de conforter les filières qui vont toujours dans le sens de toujours plus pour savoir faire ce qu'on fait, mais que par exemple sur des exploitations d'une trentaine d'hectares, à côté d'un élevage traditionnel, on peut aussi développer une production de maraîchage parce que les besoins alimentaires sont là. Donc les possibilités existent. On est malheureusement souvent tous pris par certains mécanismes, une habitude, un savoir-faire, et que très souvent, reprendre le problème comme il a été fait ici à partir des besoins de l'alimentation, il faut revenir sur les fondamentaux. Quel est le rôle du paysan dans notre société et non pas les intérêts, je dirais, socio-économiques de chacun d'entre nous qui nous amènent bien souvent dans des impasses. Donc, se reposer la question dans le bon sens, et je pense que pour l'avenir aussi, c'est donner et offrir des perspectives vis-à-vis des jeunes, aussi vis-à-vis de l'installation. Je pense qu'effectivement, on a une société où on a besoin des paysans. C'est un besoin premier que tout le monde a de se nourrir, c'est une priorité. Et ensemble, il faut construire une politique d'accompagnement qui permette qu'effectivement, ce soit reconnu, ce soit une priorité et que, ensemble, on essaye de se construire un avenir un petit peu meilleur, mais en le construisant entre tous les citoyens, les paysans et les élus.